Bueno, elaitik nator neu, eta lehenengo presentazio txiki bat, apur bat situatzeko elai estudioa. Elain produktua da, automobilentzako piezak, principalki, zenbait birida, eta gero segurtasuneko pieza. Horri gogarna da, zinturoia lotzeko ikusten dugun bilatxo hori, olako bat, azken adibidez da, atia izten dugunean, anklaje hori, eta bestia biak beridak. Motorren barruan, txasizidan, da galdo ianak. Da, gero, gaike, badako beste produktu tipo bat. Hemen ikusten dugu, elektrotresnatan edo gaitan ibitzen dianak, hospitaleko pieza batzuk, eta baike, inprimagarriuen euskarriak. Adibide modura, ze produktu dako elaik. Merkatuak, elaik ikusten duzu. Zuendako merkatuak, Europan bakasi tokidanetan, Ameriketan, Amerikan, Afrikan, Asian, Ozeanian, eta izkusatuko, bakarrik situatzeko. Eta euskaldia nork osatzen dugu. Alde batetik Mexikon planta bat dago, are ez da euskera eskatzen, Mexikon planta bat dago, eta gero dauku Antzuolan gehiengua, esan nuen du bai, osatzen dagoena LASL zerbitzuak edo emuten ditxuena talde osoantzako, eta ELA industrialek bi plantakin, batzak Abizarrakan eta beste Antiguan, biak Antzuolan. Eta gero daka bulego bat Alemania. Horra ikusteko nola dago ELA osatzen. Hemen ja, sartzen balin bagare gaian, komentako elain kalitate kontzeptua dau bideratuta guztion dara, ez? Alde batetik, estrategia goia EF-koen bikaintasunaren printzipioak eta jarraituz, ez postezu ulertzen esan, bikaintasunaren printzipioak jarraituz, eta gero, ziurtagiri mailan, elaik, 80 iso beratzen dira eta batak kalidadekoa lortu zeban, eta gero, gaur eguna, euskara isote zean mazimila beratzen da beratzea automosun dago espezifikoki dago kalidateko arau bat, iso 14.000 ingurumekoa, eta osasun esortzen diakameka osasun eta segurtasunarena. Azkenean, hauek danak lortu izan dira, interestaldeek ala eskatu daudielako. Aine eskar. Orduen, helburu nagusia euskarak nahi daukionez ez da aldatu. Hasieratik izan da, euskaraz funtzionatzea eta altzan neurrian euskalduntzea. Orduen, tema guzti honekin dela ez izan 82an. Izan asanblada bat, eta orduan lanian zeren guztiak aurrera ikeko baimena eta apoioa emotzen enpresaren. Orduen, azken helburu modura planteatzen dira, desberdintzen dira barne harremanak eta kanpo harremanak. Zugan, barne harremanian helburu moduan da euskalduntzea eta lan hizkuntza euskara izatea, nivel guztietan, eta kanpora begira helburua zan da kanpo harremanak euskalduntzea. Hornitzaileekin, bezeroekin, eta inguruan daukagu jende guztiarekin. Eta euskalduntze hortan lotuta dagoen euskeraz mantentzen dian horrek, hor mantentzea eta erdeaz dianak euskalduntzen saiatzea sistematikoki. Orduan, hemen garrantzitsua da, honek zehaztapen hauek komentatzea
Alde batetik, helburu bat daukagu eta norabide bat finkatzen dozku, eta gure laneko helburua da bide hori jarraitzea. Eta bestetik, oso garrantzitsua zerbait lortuko bada, langileek markatzen dago erritmoa. Langileak erabakitzen dago askar hau, edo poliki hau, edo nola jun bide hortan, helburua lortzeko bide hortan. Lehenengo lau urtietan, jartzen dauenez, komunikazio zirkuluek eta zuzendaritzak euskara erabiltzeko erabakiak onartzen dituzte. Lehenengo lau urteak horretan erabili zituzten. Nolabait markatzen ze bidea hartuko zen euskarari dagokienez. Bigarren fase bat egon zen, 1980tik aurrera, proiektu kolektiboa izan da, inkesta bat egin zen, eta han harri gelditu zen aurrera jarraitzeko gogua zegoela delain, jarra bebai, baina atarazian konklusioak izan zian alde batetik sistematizatzea, derrigorra zala, erabaki soltriak ez dira nahikoa, eta kudeaketa lana enpresa egin behar zala, ez kanpotik eta ez barruko lan bat zala. Eta gainera ikusi izan, nahiko zuzendaritzaren erabateko implikazioa. Hori argi gelditu zen. Hemen dago apur bat jasota, pausuz. Lehenengo entzian erabaki guztiak jaso. Dokumentu batian, gero hasi zian lantzen prozedurak, nola jokatu euskarari dagokionean, hizkuntza politika bat sortu zen eta onartu zen, fetxak hortaz 2004an, Euskara Batzordearen organigrama sortu zen, Euskararen hizkuntza politika bateratua ezartu zen, izan bidarrian politika, aparteko politika bat, elaiko funtzionamentu orokorreko politika sartu zen, eta gero 2006an azkenekoz Euskara Batzorde iraunkorran organigrama sortu zen. Zatuko dugu ditu hau, Honek dira, hasieran sortu zian lau prozedurak. Ahozko erabila regulatzen zauen prozedura bat, idatzizko erabila regularizatzen zauen beste bat, paisaia linguistikoko irizpidea markatzen zauena, eta kudeaketa organoa. Euskarari dagokionez, zein kudeaketa organo zauen. Ez dut esan. Gero, lehenengo biak, 2006an, bateratu dira, aurrera pauso asko egun da zerelako, orduan gauza batzuk kendu, eta beste batzuk bateratu zian. Euskara Batzordeko organoi dagokionez, Euskara Planeko organoi dagokionez, dauz bi hartatzen, bi batzorde garrantzitsu. Bata da, Euskara Batzordea, eta hemen markatzen dira lerro estrategikoak eta hartzen dira erabaki estrategikoak. Euskara Batzordean. Irizpidea Euskara Batzordea osatzeko aurreko guztia kontuan izan zen saileko arduraduna izatea, zabalkunde eta erantzunkizun mailagatik, eta euskara ulertzea. Mundu guztiak ez daki euskaraz, batzuk ez dakite, elangien. Orduan, bai eskatzen zen Euskara Batzordeak euskara zina ahal izateko, ara fango da jende guztiak ulertzea. Eta gero, bigarren maila baten dago Euskara Batzorde iraunkorra. Eta honek egiten dagoena da jarraipena. Euskara Batzordean hartzen diren erabakiak, jarraitu eta garatu. Eta hau osatzen dauen. Ahalik eta langile eremu zabalena iristeko jenteak. Langile batzordeko kideak hemen Euskara Batzorde iraunkorrean sartuta dari. Makina berrien ezarpena. Mantenimenduko jentia hemen barruan dago. Eta zuzendaritzaren errepresentazioak bai, Euskara Batzorde iraunkorrean. Honek izan zian, hartutako irizpideak zein jendek parte hartu behar zegoen erabakitzeko.
Orduan, gaur egun, Euskara Batzordia osatzen daude zuzendari orokorrak, zuzendaritzako kideetako 6 langile ordezkariek eta saileko buru guztiek gehienak, zazpi. Eta Euskara Batzorde Iraunkorra aldiz osatzen daude zuzendaritzako kideak dira 2, ikerkuntza eta garapeneko 1, mantenimenduko 1, langile ordezkari 2 eta euskara idazkariak. Zentzu asko talde txikiagoa da iraunkorra, jarraipena egiteko efikaziari begiratuta. Hemen garrantzitsuena da, Jonebek komentatu dau, ezin bada neurtu ez dakizu zenbaiatan zaren. Derrigor, neurtzeko adierazle batzuk lortu bidartzian, enbiazian, adierazle horiek finkatu, nola neurtuko diran erabaki, sistematizatu, eta gero denboran zehar evoluzioa ikusteko modu bat jarri, hortarako sistematizazioa. Ikusi zen, integratzeko, hemen ikusten dugu, zeintzu ziurtagiri dauzen gaur dugu online, ingurumen prebentzio eta kalitateen daukionez. Produktuaren prozesuari begira, eta diseinuari begira, 18.000 osagurtasuna eta osasuna, eta 14.000 ingurumena. Eta orduen, hemen, entzana zen, sistema osoa, kudeaketa sistema bakar batera bildu dena. Eta hemen bertan, lortu bila zen, euskerako sistema be txertatuta egotia. Era natural batean, forzatu nahi. Orduan, sistema hontan, sistema hontan, zaretako sistemaetan, ikuskaritzak egoten dira, hemen ere finkatu zian ikuskaritzen maiztasun batzuk. Orduan, kanpo ikuskaritza markatu zen kanpo 3 urtean behin, kanpoko jentiekin eta barruko jentiekin, kanpokoak minarrekoak, kontxeikoak, Eusko Jaurlaritzakoak eta barnekoak oso garrantzitsuak finkatu dio urtean behin. Beste sistema, beste kudeaketa sistema guztien daukaten moduan kalidadekoak edo ingurumenekoak edo prebentzikoak daukaten modura berdin, baina bere prozedurak eta bere aginduak jarraituz egiten da euskerakoa. Hau da, nola txertatu den elain euskera plana kudeaketa sistema orokorrean. Dana hasten da plan estrategikoa. Elain plan estrategikoa definitu denean, definitu dira helburu orokorrak epe luzerako. Gero ikusiko dugu memoria festival adibidea. Plan estrategikoan markatzen da bide orokorra, eta gero kudeaketa politikan jartzen dira konpromiso jakin batzuk bide hori lortu ahal izateko. Eta gero itxen da urtero kudeaketa plan bat. Eta kudeaketa plan hortan markatzen dira urteko helburuak euskerako sistemari dagokionez markatzen dira ze akzio hartuko diren helburu horien betetzeko eta nola ingo jakon jarraipena akzio hori. Eta bestaldetik, prozesuetan eta prozeduretan sartu da euskerako sistematizazioa nola egin behar da. Prozesuetan azaltzen da orokorrean enpresaren funtzionamentua eta prozeduretan zehazki nor, nola, zer, noiz egiten dauen. Bai. Adibidea da ikusteko. Plan estrategikoan dago sartuta lan hizkuntza euskera izatea. Hain erresa eta hain konplexua. Kudeaketa politikan
dakagu konpromisu bat, barne eta kanpo harremanak euskaraz izatea, euskararen erabilera garatuz. Hori da, politikan daukagun konpromisua. Kudeaketa planean, adibide modura, pertsonen kudeaketa plana hartzen baldin badugu, izan horiak gehienetakoa, ikusten dugu helburu orokor moduan, helburu orokorretako bat, dala ikastaroak euskaraz burutzea. Orokor modura. Eta urteko helburua, kanpo ikastaroetan aurreko urtean baino 5% gehiago euskaraz izatea, eta jasotako materiala euskaraz izatea, eta barruko ikastaroetan 20% gehiago euskaraz izatea, eta dokumentazioan 80% hizkuntza irizpideak bermatzea. Euskaldunei euskaraz dokumentazio hori eta ez dakitenei erdaraz banatzea jake barruan. Helburu horiek lortzeko finkatzean akzioak izan dira hauek. Alde batetik ikastaroak kanpora eskatzen danean euskaraz izan dira eskatu, eta aldanean ala kudeak. Eta dokumentazioa euskaraz egoteko eskatu. Hori be itxen da. Eta espadau negoziatzen da ia zutena, lurgana, hemen delaira daturenean euskaraz egoten dokumentazio hori. Eta barne ikastaroetako helburuak lortzeko finkatu zian akzioak, elaiko hizkuntza irizpidea jarraitzen dutela segurtatu eskabide egiten dutenean. Barreko edozein sailek, edozein arduradunek eskatzen baldin badau formakuntza bat, barreko jenten bultzo batentzako, garantizau behar dago pertsonen kudeaketako salmenek, hizkuntza irizpideak bermatzen dituela. Azken 15 urteetan egon sistematizazioan bilakaera. 92an erabaki zuteak, lehen komentau dugu, 96an jaso izian erabaki horiek planak dokumentutora eta zizian prozedurak edo lantzen, eta 98an ja ezarri finkatu zizian prozedura horrek, jara areike lanian ezigitzan, eta 2006an egin zan prozedura horiek, eta ondion behortan gabiltza, ez dago bukatuta, prozedura horiek buskatu, eta erosketari dagokion partia, sartu erosketen prozeduran. Makini dagokion partia, sartu makinien prozeduran. Ikastari dagokion partia, sartu pertsonen kudeatako formazioko prozeduran. Osea, da banatu eta integratu sistema osoa. Sistematizazioarekin zer lortu dan? Lortu da beste gai bat gehiago moduan tratatzea. Ez aparteko gai bat. Osea, ez nik daukat nire lana eta gainera euskerakoa. Ez da hola. Euskera da nire lanaren parte. Lortu da akzio guztiak ebaluatzea. Honen erabakiak hartu leike erabaki bat eta zerbait diken hasi. Baina hori ez baldin baduzu ebaluatzen, ez dakizu noruntza evoluzioa ez duzu ezagutzen. Sistematizazioarekin hori bermatzen da. Gero langile guztien erritmo pertsonala errespetatzea. Hau banako lana da. Eta hori sistematizazio honen bidez, lortzen da danak. Danei bermatzea eran erritmoa. Akatzen zuzenketa azkarra. Eta etengabeko hobekuntza sistema baten, kudeaketa sistema orokorria zentza dagoenean, sistema bizia da, aldatzen doia, egokitzen doia, eta hobetzen doia. Lehen komentautako gaietan garrantzitsua da adieraz lehen gaia. Jakin behar dugu nun gauden, hobetuko bat dugu. Orduen, ekarri dugu adibide batzuk, elain dazen adieraz lienak. Ikusi dizuet nola itxen dugun guk jarraiten hori. Gero, adierazle hauetako batzuk daukate helburua. Eta dituzte eranak zinuak, lortu ahal izateko.
Hemen ikusten dugu adibidez, 2005an idatzizko erabileraren adierazleak. Ikusten dugu Antiguako planta, Lizarragako planta eta zerbitzuen Lizarran dago, baina zerbitzuen beste sail enpresa hori ez. Ikusten da, hemen egiten danean jarraipena, ikusten da zuen zenbat dokumentu dian. Dokumentu kopurua, Antiguan 100 Lizarragan kasi 2000 eta gai zerbitzuetan kasi 2000. Eta egin da. Eta banan. Osea, ez da etxen 20 hartu denera eta hala, ez. Egiten da, datu fidagarriak lortzeko lain dedikagoaz. Zabar, ikusten duzu, dokumentu kopurua, euskeraz, espainolez, zenbat sail kopurua, prozedurei jarraituta eginak, guk prozeduretan ez dugu esaten dan euskeraz, edo dan erderaz, edo gora da, nago irizpide bat, errespetatzeko elaiko jendearen aukera. Prozedurei jarraituta eginak, ikusten dugu dokumentu kopuru adibide bat harteko, elaien, Antiguan, 253, prozedurei jarraituta, 237. Izan nahi dau, 6 dokumentu egon biako litzakienak, euskera, segurazki, erderaz, tokatu diala. Baina, beste guztiak egin prozedurei jarraituta. Zai bakoitzeko dokumentu kopuruan, euskeraz portzentaia eta prozedura jarraituta, ikusten duzue, zerbitzuetan okerren. Eneko 98an. Hau da bat, eta markatu. Hau da beste bat. Personas persona, equipos equipo, BCaren hizkuntza. Beste horren beste. Personas persona. Eta hemendik geratatzen dira portzentaiak, lehen ikusi dugun moduan. Gaitasunak, personas persona berriro. Idatzizkoa, ahozkoa, hobetu beharra identifikatuta. Apur bat gaitasunen laburpena edo erremendia orokortuta. Lizarragan, Antiguan tropelientzako sailean, Lizarragan eta zerbitzuetan. Makinen hizkuntza, makinak eurak, euren softwarea, euren rotulazioa, base hizkuntzatan da hon. Eta, helburuak jarri gara izateko, gero. Formazioa ikastarua ze hizkuntzatan emundan eta dokumentazioa ze hizkuntzatan emundan. Betire, hartu da kontuan, bai absolutuak, baina baite prozedunera bera egin dianak. Ze prozedunera bera egin ez dianak, ez adostasunak die, barberako. Prozedunera bera egin baldin badia, hobitzeko zerbait izango da. Hau da, sistematizazioak egin duzko beste gauza bat. ISO 9000 egokitu da, prozesuko kudeaketara egokitu da, EFP-ko biderako egokitu da. Eta azkenean, igual da ze kudeaketa sistema dakan enpresa batek bertara egokitu biako litzake. Igual da, zein dakan. Integratua izan biako litzake. Eta bukatzeko, hoxe. Urte pasadiala hasi zanetik tema guztiorekin, eta kanpo harremanak planaren hasieratik lantzea. Erabaki izan, harreman berriak euskara sortzeko, beldurrak usatzeko, nire mugintzak euskara zizateko hori eta batzukon bigarren ere bai. Beste edozein proiektu bezala landu behar dela, hori argita garbi ikusi da, aldaketaren erritmoa ez da dira. Aldaketaren giztikoa ez da egun baten egiten, gure kasuan gaztelera ez gara egiten euskaraz gana egitera gota guztu dut pasadia. Erritmoa gaina ez da betik erdina izan. Batzutan izan da askoz belduago eta batzutan izan da askozaz azkarragoa. Barneko jentian arabera eta ingurugunean arabera. Lana egitea zain, euskara ikastara bilezakegu aldaketa naturala izanik. Ez da traumatikoa, elain ez da izan traumatikoa. Elain euskaldundu dian jentiak inberba inezkero, esan gutzu ez da traumatiko zen eran ritmura, familiala gutxikora bera ikasixaz. Eta azkena, hauzko komunikazioari garrantzia ditu. Euskaldun ere bakarrak erretiro hartzen dutenean, euren hizkuntz kalitate eta kantitate maila desagertzen doa. Beraz, lehenain duzkatu behar da,
euskara ikasi dutenekin, erabilera utxunetik osoa ez da, hau azkeneko puntu profesional da. Eta hoxe dena, galderarik edo baldin badagotzue, Baretzu buruz zenbat langile tokioak etzen edo danea zenbat zaten? Baina justo ez, baina igual joan lagundu. Zail bakoitzeko langile kopurua ero antiguan gare 294 langile. Lizarrakoan edo dana? Danera antzuan gare 294. Antiguan egongo di momentu honetan 40 inguru. Beste LISL-en bulegotan 34 eta beste gainontzekoak Elai Lizarragan dare, da horko diferentzia. Ordu batera, ebaluazio egiten duzuen garaien zeo egiten duzu ala kanpoko norbait egiten duzu? Zeo kanpoko? Kanpoko betortzen diren auditatzera, erakustatzen datzau, ikusteko erak evoluzioa, ikusteko bazela pasuak emuten garen, hobetzen dian, demostratuan izateko ikuskaritza bat, jarreraren izateko. Baina jarraipena eta ebaluazioa, barrura begira, gu pitzen du, apokoa, Oain ikuskaritzako sistemak ez dago jendia ikuskaritzak egiteko. Orduan oinezko jarraitzak lehen Patxi Bazarrikak esanaren bezala era garatzen ari dien modeloa EFE publiko eredua hartuta. Eta juntzan azpien egon diren lain ebaluaketa bat egitea hori jarraituta. Gu normalien eskatzen dugu. Tokatzen da aurten egitea ikuskaritza bat kanpoko jendetaz. Eta orduan deitzen dugu kontseilukoai, deitzen dugu Eusko Jaurlaritzakoei, deitzen dugu beste norbaiti eta erak etortzen die egitea. Baina da gu bultzatuta. Ez inor daukalako inungo metodologiaik hori. Da gu ziurtatzeko egiten ari geana daukagula beste norbaitek kanpotik esatzen digula ez gaela gure trampak egiten. Eskerrik asko.